Aspaldi ez detela bideo bat zutik grabatzen, baina bueno, ez nekin oso ondo kamera nola jarri, zen nahi nun agertzea gaur jantzita daukaten kamiseta. Ez dakit oso ondo ikusiko dan, baina bueno, asko gustatzen zaiten kamiseta bat da, eta gaurko bideon greba orokorrai buruz hitz egingo detenez, iritze zitzaiten ondo zehola okasiorako. Jakingo dezuen bezala, datorren ostegunen urtarrilak 30 greba orokorra deituta dago Hego Euskal Herrin, eta bueno, nik ere greba egingo dut, eta esan bezala, bideo bat iteko goguan neukan pixkat horri buruz hitz egiteko. Baina, egia esan ez nekin oso ondo zeri buruz egin bideoa, ze, bueno, lan, pentsio eta bizitza duina aldarrikatzen duen greba orokor bat, 11 ertzetatik heldu daiteke eta 11 gauzei buruz hitz egin daiteke. Pentsatu nun igual, greba orokorra deitzeko arrazoiei buruz hitz egitea eta datuak, zenbakiak eta olakoak aipatzea. Zein da egoera ekonomikoa, zenbat langabezi daon, zenbatekoa da soldata minimoa, zenbatekoa dian pentsiok, zenbat langile hildian lan istripuz urte hasi danetikan, eta bar, eta bar, eta bar. Baina iruditzen zitzaiten horri buruzko informazioa badaola eta erreportaje oso interesgarrik agertu diala prentxan, orduan, informazioa bilatu nahi dunantzako badaola. Eta bueno, gainea, ekonomia, datuak, zenbakiak eta gauza guzti horiek ez diala berezikin ere indargunea. Eta bueno, azkenen pentsatu dut bideo egingo detela, zertarako balio du greba orokorrak galderari erantzunez. Beti ere nire ikuspuntutik. Bale, beraz, ostegunen greba orokorra egingo dugu. Horrek esan nahi du, ostiralen edo astelenen edo epe motzen, nabarituko ditugula greba orokorreko aldarrikapenetan hobekuntzak? Seguraski ez. Iaia seguru ez ez. Ta orduan, zertarako balio du greba orokorrak? Zerbaitetarako balio du? Bai, balio du eta hoixe da bideo hontan komentatu nahi detena. Balio du, adibidez, normalizatuta daukagun prekarietatea desnormalizatzeko. Prekarietate egoerak bizi ditugu egunero, eta egunero bizi ditugunez, azkenen gure normaltasun egoeran integratuta bukatzen dute. Kontzeptu hau irudikatzeko askotan erabiltzen da ur berotan egosten dan igelaren ipuina. Irakurri detenagatik berez ikerketak egin dira esaten dutena ipuin honek kontatzen duna ez dela benetan horrela. Baino, esan nahi detena esplikatzeko balio du eta horregatikan erabiliko dut. Zuk igel bat botatzen balin badezu ura irakiten daukan eltze batetara, igelak hanka bat jartzeako saltoin eta ziztu bizin alde egingo. Aldiz, igela sartzen balin badezu, ur hotzetan edo urrepeletan eta ur hori pixkanaka berotzen baldin bazoaz, azkenean igela egosi egingo da konturatu ere egin gabe. Hoi da gutxi gora bera esan nahi detena prekarietatea desnormalizatu behar degula esaten detenen. Greba orokorra da modu bat esateko guatu ura irakiten nahi dala. Greba orokorrak balio du baita aliantzak eraikitzeko. Sistemak nahiago gaitu bakardadean. Zergatik, elkartzen baldin bagea indartsuko gehalako. Hau nahiko begibistakoa dela iritze zai, baina bueno, adibidea erresa da. Zuk adaska bat hartzen baldin badezu eta erditik doblatzen baldin badezu, segituan puskatuko dezu. Baina adaska sorta bat hartzen baldin badezu, dozena bat adibidez, saiatzen baldin bazea berdina egiten, igual lortuko dezu puskatzea, baina askoz ere gehiago kostako zaizu. Begibistako izan daiteken zerbait da, baina gero egia da gure egunerokotasunak irensten gaitula eta kostaite zaigula bakardade hortatik atera eta kolektiboa ikustea. Eta greba orokor batek iruditzen zait hortan lagundu dezakela. Grebak balio du baitare aldarrikapenak mahai gainean jartzeko. Ze bestela, denbora pasatzen da eta aldarrikapen horiek pixkanaka hazten doaz. Eta ez, esan duen bezala, seguraski aldarrikapen horiek ez dia beteko hurrengo egunen edo epe motzen, baino oso importantea da mahai gainean jartzea eta hoiei buruz hitz egitea eta komunikabidetan gaia lantzea, gaiak agendan sartzea. Zuk sokatira bat irudikatzen baldin badezu, nahiko evidentea da, tarteka sokari zure alderantz tira beharko diozula, bestela galduko duzu seguru, ze beste alden dagonak bere alderantz jarraituko du tiratzen, eta poliki konturatzeako sokaren erdigunea bere terrenoan egongo da guztiz. Orduan, besteak tiratzen duen bere alderantz, bere aldarrikapenekin eta bere murrizketekin, ezinbestekoa da zuk zurerantz egitea. Horrek esan nahi du tiraldi baten edo 10 tiralditan irabaziko dezula? Ez, igual ez, baina bai esan nahi du sokaren erdigunea ez dela bere terrenora jungo guztiz, zurerantz ekarriko dezula. Horregatik da importantea aldarrikapenak mahai gainen jartzea, ze hori da sokari zure alderantz tiratzea. Eta bai, egia da igual greba orokorraren bidez ere ez dela lortuko aldarrikapen horietan hobekuntza nabarmenik.
Baina argi dagoen gauza bakarra da, grebari gabe eta mobilizazioari gabe lortzen den gauza bakarra, egoera okertzea dala. Ze gaur egun ditugun eskubide guztik, greba, mobilizazio eta langile borrokaren bidez lortu dira. Eta orain, geldirik geratzeak ez du esan nahi gaur egun ditugun baldintzekin geatuko geanik. Atzera egitea suposatzen du. Zergatik, zu geldirik zauden bitartean, sokan beste alden dagonak tiragas egitzen dulako. Eta horregatik guztiagatik iruditzen zait, greba orokorrak izugarrizko balioa daukala. Sistemak bere eskura daukan makineria osoa jartzen du martxan guri sinistarazteko hau horrela dela eta ezin dela aldatu. Que esto es lo que hay. Eta makinaria hori izugarria danez, pixkanaka guri ere barru-barruaino sartzen zaigu eta bukatzen deu gure burua saboteatzen. Greba zertako. Ez du ezertako balio eta gaina soldataren parte bat galdukoet. Bai, mierda bada, baina bueno, beintza lana daukat. Ez, no es lo que hay, hau ez da dagoena. Hau horrela da, batzuk ala izatea nahi dutelako. Gehiengoaren prekarietateari esker, gutxi batzuk aberasten segitzen dutelako. Ze, batzuk hemen egoteko, beste guztiok hemen egon beharra daukau. Eta bai, horren aurka borrokatzeak nik uste merezi dula. Hori jartzen du kamisetaren azpikalden, naiz eta hor igualezan ikusiko. Eta horregatik iruditzen zait, ostegunen greba orokorra egitea garrantzitsua dela. Ez da nahikoa, ez da gutxiago ere, ze oraindik eta garrantzitsuagoa iruditzen zait, greba orokorraren ondoren ere antolatzen eta borrokatzen jarraitzea. Eta bakoitzak horretarako bere espazioa bilatzea. Izan lantegian edo ikastetxean, auzoan, herrian, baserrian, emakume taldean, 11 leku eta 11 modu daude. Baina bueno, oraingoz behintzat gertuen daukagun zita urtarrilaren 30ean da. Ostegunean greba orokorra. Eta hauxe da dena gaurkoz. Eskerrik asko bideoa ikusteagatik eta hurrengora arte. Aio!